Kaixo Jonander. Kaixo Ieni. Servus. Osongi. Jo, zer ilusioa bere gortzea zukin. Nire ere baita egiten dit ilusioa, así que eskerrik asko ditzagatik. Jonander aktorea. Bai. Donostiakoa. Bai. Añorgatarra. Añorgai. Bueno, nik esaten dut Donostikoan egizela baino berez, hazi eta ezi Añorgan egin dut. Baina, bueno, Donostiarra naiz, bai. Bueno, zehatzagoak bezateko. Bai. Añorga edo añorga txiki. Zehaztazun zuzena gainera, Añorga txikikoa. Ni lau urtez bizi izan nintzen añorga txiki. Benetan? Bai. Hoi bai nobedadea? Eta esango dezu ze urtetatik, ze urtetaba. 2010 2014 2012-tik 2014era. Bai. Ba justo nik alde egin nuen urtean nik uste. Bai, ze ni Suizan egon nintzen ikasten, gero kontatuko dizut, ni badezu. Eta nik uste 2012 urtean, 2011 urtean esango nuke, alde egin nuela nire neskalagunarekin eta junginan ni jo nintzen Añorga txikitik Herrerara. Eta Herreran egon nintzen urte bete. Horretaz, egin genuen releboa egin genuen, bai. Bueno, nolaten aktore mundua. Buf, begira, nik uste txikitatik gustatu izan zaitela besteen azalean jartzea, interpretatzea, animatzea, komunikatzea, esango nuke nik ere bai, jendearekin partekatzea, hainbat gauza. Eta txikitan, ni goatzen ez, eta nire gurasoek beti gogoratzen didate, txikitan nire gurasoek zeukatenean horrelako afariren bat, edo bere behaien lagunekin eta bar, ni txikian nintzenean, baina agian 3 urterekin edola, hasten nintzen nire antzerkitxoak egiten beraientzako. Bai, hartzen ditun nire amaren, eta nire anaiarekin batera baita ere, hartzen ditun nire amaren arropak, nire aitaren arropak, mozorrotu egiten ginen, eta afaria eta gero, guk prestatzen genien, antzerki, bai, pasada bat. Eta nik uste, hor txikitatik hasi zala pixkat grin hori, eta gero urteak pasala, bide desberdinak hartu izan ditut, erabaki nuen arte, benetan aktori izan nahi nuela, eta benetan apostu fuerte bat egin honekin, eta saiatu nire bizitza honekin irabaztea. Beste alde batetik ikasketaren bat eginen daukazu, edo zagaten beti galdetzen dut. Aktore batek adibidez ezaguna daba egin dituen pelikula edo telesaia, baina batzuk galdetu zuen beste aglo bat nahi zeta horretan lan ez egin batzuk. Totalmente. Eta bai, nik ikasketak egin ditut, antzerkikoak edo interpretaziokoak. Nire hasierako ikasketa goatzen esateaz, enekin, egontzan garai bat, enekin oso ondo nundikan jo, eta pixkatola asko jakin gabe apuntatu nintzen bikoizketa ikastaro batean. Reken, hemen Donosti. Bai, Klara Badiolak eman zidan ikastaro. Bai. Egonda da ere, bai. Beraduko niego musu. Bai, Klara, musu handi bat, Clarita. Bira, hasi nintzen Klararekin bikoizketa ikastaro bat egiten, eta hortikan esan nuen zerbait bilatu behar dut. Eta zerbait bilatu Donostin bertan, eta Donostin zegoen eskola bakarra eta dagoena momentu enten, bakarra. Agian ez da bakarra momentu enten, beste eskola pribatu gehiago gaude, baina TAE izan zen. Eta TAEn apuntatu nintzen, bikoizketa ikastaroa egin eta gero, eta TAE egin nuen 3 urtez. Eta esperientzia oso ona izan zen, jende pila bat ezagutu nun, sekulako irakasleak izan nituen, betirako eskertuta egon izena beraiei. Eta TAE bukatu nunean,
sekulako indarrarekin eta gogoekin amaitu nunez eskola esan nun, jo, nik nahiko nuke formatzen jarraitu, eta ikasketa jarraitu. Orduan, eskatu nun diru laguntza bat foru aldundikoei, eta atzerera jo nintzen beste eskola bat egiten. Eta jo nintzen Suizara, Ginebrara, beste eskola bat egitera. École de théâtre Serge Martin deitzen dana, frantsesez. Bai, frantsesez, bai. Eta bera, kontatuko ditut jo nintzen Ginebrara eskola horretara, zeren eta hemengo, bai Donostiko eta Irungo aktore askok eskola horretatik pasatutakoak zirelako. Orduan, erreferentzi pila bat ganeuzkan eskola horietakoak. Orduan apostua egin nuen eta area jo nintzen eta han egin nuen beste antzerki eskola bat. Hortaz, esan dezakegu, base asko eduko duzula, Bueno, basea, bai, nik uste eskola izateak, eskola azkenean aktorearen lana eta ibilbidea pixkat partikularra da, eta bai eskolek ematen dizutela oinarri bat, nik beti esaten dut, nik adibidez, bai Itaen, bai Suizan, antzerki eta interpretazio tekniketaz aparte, nik ikasi etena eta niri formatu jatena da izaten aktore bat, aktore bezala, eta aktore bat nola izan behar dan, nola antolatu behar dan, ze balori izan behar ditun, eta bar, orduan, formakuntza askoz ere globalagoa da, baina badaude aktore askok ez dutela eskolarik egin, eta beste formakuntza motak jaso dituztela, adibidez, lanean bertan zuk ere bai aktore formatzen zera, ez? Baina bai, nire kasuan ikuste, eskola hauek lagundu didatela pixkat kontzientzia hori izaten aktorearena, ez? Bai. Jonana, zein izan zen zure lehenengo lan profesionala? Vale. Nire lehenengo lan profesionala, nik esango nuke begira, telebistan izan zen. Gezurra badiru ere, ze nik telebista oso gutxi egin dut. Bai, telebista gutxi egin dut, hemen Euskal Herria, orokorrean telebista gutxi egin dut, beste hainbat aktoreekin konparatzen baldin banaiz. Baina nire lehen lana profesionalagoa zen esatea, izan zen pixka kasualidadez, nik uste 12 urte izango nitun edola, eta izan zen agerpen bat episodikoa, Euskal Telebistako serie batean deitzen zena Gure familia eta beste piztia batzuk. Nik ezakitzuk ez ezagutuko agian gazteagia zerako, baina hau zen teleserie bat, nik uste pausokak ekoizten zuela, eta zuzendu Patxo Teileriak egiten zuen nik uste. Eta bere garaian, kanpokaldean grabatutako estena asko grabatzen zituzten Patronatoan, gaur egun Zientzia Museoa den hemen. Eta hori izan zen nire lehendabiziko agerpena, deitu zidatelako, behartzutelako gazte bat, ez dakiz zer, eta testu pixka batekin eman zidaten, eta hori izan zen nire lehen agerraldia telebistan. Gerora, ja, antzerkian guazen esatea zen nire esparrua antzerkia da, niri jartzen ditena eta guztua sentitzen izan antzerkia da. Eta nire lehendabiziko lana, taen nengoela nik esango nuke, agian. Taeko irakasle batek Arantxa Ezkerrak, bai, agur bat Arantxari, agur Arantxa. Arantxa Ezkerrak proposatu zidan niri eta beste ikasle bati eta beste kanpoko aktore bati umei zuzendutako antzerki obra batean parte hartzeko, deitzen zena Ingurumenua. Bai, eta obra horrek hitz egiten zuen pixkat ekologiari buruz. Baina, ginen 3 sukaldari eta sukalde baten Jesus inguruan gertatzen zan dena eta horren inguruan egiten genituen gauzak ekologiari buruzkoa zian, pixkat ezitzeko pixkat umeak eta kontzientzia hori zabaltzeko pixka bat. Así que hori izan zen nire lehendabiziko lana, Ingurumenua. Nirekat kuriositate bat. Bota! Goenkalan egotzea. Bai, egon naiz. Nolatan. Bira,
baina ez dut inoiz paper protagonistarik izan Goenkalen. Beti egin ditut episodikoak. Nik uste Goenkalen egin ditu dela 5 episodiko desberdin. 4 edo 5 episodiko osea, imaginatu. Osea, denboraldi ezberdinetakoa eta seguruenok pertsona ezberdinak. Total. Urte batean Pepe, beste Juan. Hola, tal cual zuk esaten duzun bezala da, pasada bat. Eta nik esaten nun, baino, Goenkale ikusten duen jendeak sinistuko du. A ber, agian askok esango dute, baina tipo hau nik ikusi izan dut beste temporada batean, beste pertsonai baten egiten, eta orain beste pertsonai bat, eta orain beste pertsonai bat. Nik uste, nire iritziz, ez da zaila detaile horrekin gelditzea. Ez da zaila. Jarraitzen baldin baduzu serian ikusten ez dela zaila. Eta nire kasuan kontatuko dizut gainera, paper gehienak, 5 episodiko horietan Goenkalen, izan dira gehienak edo trapitxero, edo mafioso, edo droga saltzen, kalean edo pixkatia ejekutiboagoa maletinakin. Askok izan dira, pixkat malote drogaren inguruan, eta izan da, gaiztoa, eta esan dira, enkasinatuko naute, horretan, eta pixkat grazioso izan zen hori, bai anekdota bezala. Hori da, Olaitz berbideren burua, Olaitz apalzu. Olatz, ala, agurrekin jarraitzen dugu musu bat, Olatz. Bai. Bira, Olatzek ezagutzen zian, ze Olatz izan zen, nire irakaslea, taen, lehen urtean, temporada motz bat, baina nire irakaslea izan zen. Eta koinzidituzten du, Teresa Galokin. Taen? Bai. Koinziditu nun, nire irakaslea izan zen ere bai. Bene gonda. Baitare, bira. Teresa. Kalo, la Kalo muxo handi bat. La Kalo. Bueno, eta Goenkale, eta gero, esan proiektu bat burua, etortzen zaizuna. Goenkale eta gero. Bueno, claro, Goenkale eta gero. Nik Goenkalen urte desberdinetan egon da naiz. Nik esango nizuke, bira, zerbait esatearren, orain azken proiektua egin detena, izan dela zuzendari bezala, eta produktore bezala guazen esatea, bai, antzerki obra bat, deitzen dena Heriotza Bikoitza Doble Malta, eta justo pasaden larun batean izan genuen azken emanaldia, definitiboa, Lekeition, eta zerbait hola azpimarratzearren, nik azpimarratuko nuke azkenengo proiektu izan dela oso potoloa niretzako. Ze denbora pile bat pasadet sortzen, diru laguntzak eskatzen, txostenak egiten, muntaia bera montatzen, sekulako ekipoarekin, inguratu naiz sekulako profesionalekin, eta izan da niretzako agian esperientzi potoloena antzerki mailan. Ardura handia izan dalako niretzako, ez? Orduan, nik esango nuke Heriotza Bikoitza Doble Malta dela pixkat orain markatu egiten hola proiektu potentea. Nekagarria izango zen egia esateko. Bai, nekagarria eta batez ere guk orain ja amaitu dugula proiektua eta antzerkia, esaten dugu pixkat triste edo sentitzen garela ez dagulako bide oso luzea egin. Bai, hori da, eta esaten dugu, jolin, ze pena. Azkenean, egin ditugun emanaldi guztitan, kritikak oso onak izan dira, oso positiboak, baino programatzaileek ez digute hainbeste deitu. Eta horrek harritzen gaitu, eta esaten dugu, zergatik, zer da ez duna funtzionatzen edo zergatik ezin dugu rentabilidade gehiago atera antzerki honi artistikoki, porque gero ekonomikoki ez dezu rentabilidade handi bat aterako, etzera beratxa egingo horrekin. Hori argi dago, baina behintzat egindako lan eta gero esaten duzu, merezi dugu ez pixkat rekorrido luzeagoa egitea, baina, baliabide justuz gabiltza. Nik uste baietz. Eta
Euskalkundeak edo Eusko Kultura Sailak edo berluri interesatzen zaionaren inguruan dabiltzala eta zuk erakusten diezu zure produktua eta ia ikusi gabe esaten dizute. Hala izaten da, eta hori da pixka tristea, ez? Eta zuk diozunaren harira, hortaz aparte, azkenean, agian antzerkiaren edo kulturalen merkantzilizazioa edo ez dakit nola esaten da. Pixkat produktu bat bakarrik izango balitz bezala ikustea, nik uste horrek kaltea handia egiten duela ere bai, eta herri askotan adibidez, agian ez da pustu indartsu bat egiten, pues nahi dutelako ziurtatu, hilean bitan edo behin antzerkia programatzen dutela, jendea jutea eta aretoa betetzea. Eta horrek agian beldurra ematen die, eta horregatik agian esaten dute, obra hau ez da agian oso, guazen esatea, oso salgarriak akotxen artean, eta horregatik agian ez dute programatzen, eta hori pixka tristea da bai. Badaukazu hola, anekdota gabezeduk antzerki mundu, ze aizko pasartzean, adibidez, gauza bat egin, akatz bat eta jendea badirudi hori gidoia entzegoela. Bai. Beira, hola, zuk aipatzen dezulako akatsaren asuntoa, kontatuko izut anekdota nik uste agian dela niri gertatutako anekdotarik agian indartsuenetakoa. Suizan izan zen, bai. Neuchâtel deituriko hirian, ginen Gabon batzuetan representatzen Don Quijote bat, baino umeentzako bertsio bat eta frantsesez. Eta zan pixkat, formatu ertaina esango nuke, zan formatu handia, formatu ertaina txikia. Eta egunean egiten genituen agian 2 edo 3 pase, ikastolentzako, institutuentzako eta bar. Eta egon ginen antzoki berean astebetez. Gertatu zen, azken egunean, ze astebete osoa eman genuen emanaldiak egiten, eta azken egunean ostirala zela uste dut, geneuzkan uste dut 3 emanaldi, lehendabiziko emanaldian, nik baneukan horrelako estena bat pixkat de caballeros esaten bezala beste aktore batekin, eta egiten genuen koreografia txiki bat estenatokian. Nik baneukan horrelako makil luze bat, ni nintzen Don Quijote. Makil luze bat eta egiten genuen jundatorri bat, baino gezurra zen, egiten genuen, ni jotzen dizut, baino eskibatzen dezu, ez dakitza eta bakitza. Egon ginen aste osoa estena hori egiten, arazo gai, azken egun horretan, bai, lehendabiziko saiakeran, ez dakit nola eta nahi gabe, beste aktoreari makil guztia begian sartu nion. Baka! Eta eman nion kriston kolpea. Total, hain azkar pasazan, bueltardia eman nun eta ikusi nun aktorea lurrean, botata. Eta esaten nun, hau ez da normala. Aktore hau ez da lurrean egon behar, berez, egon beharko luke zutik. Eta orduantxe konturatu nintzen nahi gabe, makillakerin jo egin niola begian. Eta ikusi nun gainera, zeukala ja, derrepentean, odola ez baino puztuta zeukan eta morea. Eta esan nun, ai ama, eman diot, zer egiten dugu, umeak aretoa beteta, eta beha saiatu zen aurrera jotzen, eta esenarekin, baino ezin zuen, zora abiatuta zegoen. Orduan ezin zan altxa, orduan. Eta momentu hortan ja beste aktoreak zeudenak ere bai zeudela kamerinoetan konturatu ziren hori bertan bera utzi behar genula, orduan. Ala modun hartu genuen aktorea, atera zen zuzendari esenatokira eta esan zuen, sentitzen dugu, izan dugu arazo, incidente bat, eta bertan bera utzi behar dugu obra. Eta ume guztia ganditu zidan, ala, ze pasada, hau izan da benetan super erreala, hau izan da benetan erreala. Eta bertan bera utzi behar izan genuen, etorri zen ambulantzi bat, jarri zioten koiarina, eraman zuten ospitalera, egin zizkioten probak, eta ni benetan, askotan kontatzen dut anekdota hau, izan dalako anekdota nahiko potentea,
baina oso gaizki pasan nuen, eta negar eta guztia egin nuen, ze, karo, ospitalera eraman zutenean, nik enekin asko edo gutxi zeukan, edo oso ondo zeon, edo... Baina, klaro, sustoa eta gorputz txartxarra galditzen zaitu horrelako gauza baten ondoren, ez? Ikusteko agite dela, bakatu agite mundua ez dela batera erresa sufritzen dugula bai, edo zentzutan. Nik uste azkenean artearen inguruan gabiltzanok eta esparru desberdinetan askotan eta antzerkian espreski gure erraminta gu gera. Guk ez dauka margolari batek agian badauka erramintaren bat. Brotxa, lo que sea, ez? Guk antzerkian edo horrelako sorkuntzan guk daukagu gure gorputza, gure sikea, gure egoa, eta klaro, hori askotan oso ahula izaten da askotan, oso mingarria beste askotan, orduan hori kudeatzen jakin behar dugu, ez? Eta harreman humanoak eta kudeatzen, eta bar, nik uste oso garrantzitsua dela. Zene munduak badaukagu zerbait komentatzeko. Bueno, badago zer, bai? Begira, zinean hankatxo bat sartu dut azken urteotan, eta oso konten nago gaineraz, izan dituten esperientzi txikiak, oso positiboak izan dira eta oso aberasgarriak, bai. Egon nintzen Handia pelikulan, bai, paper reparto txiki batekin, baina kriston esperientzia izan zen, Moriartiko jendearekin lan egitea, Garaño, Arregi eta guzti hauekin, eta beste ekipoko guztiekin. Eta urte horretan egin nuen Handia eta Errementari ere bai. Eta Errementari ere bai izan nuen paper txiki bat, reparto txiki bat. Eta benetan oso gustora eta bapatean ezagutu nuen zinearen magia. Bai, zinearen magia eta zine barruan dauden errai guzti horiek eta horrek benetan flipatu ninduen eta esan, jo, hemen badago zuk diozuna, badago magia bat, badago antzerkiarekin alderatuz, beste esparrua da, beste kode batzuk dira, baino oso gustora egin nuen lan, iruditzen zait kreatiboki, zinean disiplina edo esparru guztietan, esanet, aktoreentzako, zuzendarientzako, artekoentzako, efektu espezialisekoentzako, guztientzako dela disiplina bat zinea oso sorkuntza garatu dezakezuna, ez? Orduan, orain momentu honetan nago gogoekin gehiago egiteko, ez? Bai, egin nuen, beira, aurreko urtean ere bai, Leire Apeianizek eta Aritz Moreno. Leire Apeianiz? Ezagutzen dezu baita ere? Benetan? Leire Apeianiz, musutxu bat zuretzako ere bai. Guztientzako daukagun musuak. Padari tomau. Padari tomar, exactamente. Leire Apeianiz ezagutzen dut Donostiko Zinemalditik, urtero egiten dutela Donostiko Zinemaldian lana ere bai, teknika departamentuan, eta gonbidatu zidan baita ere reparto txiki bat egiteko, ia cameo bat, Ventajas de viajar en tren pelikulan izan dela, beraiek rodatutako azken pelikula. Nori? Abenduan, aurreko urteko abenduan. Bai, baina beraiek rodajea bukatu dute aurtengo urtarrilean. Bai. Sonatzei, baina alagoa bitezdaina estrenatuta egotea ez. Eta gero laburmetraiak desente egin izan ditut ere bai, laburmetraietan agian pixkat erresagoa da lan egitea edo laburmetrai bat bera sortzea, baliabide txikiagoak behar dituzulako. Eta azkeneko laburmetraia orain dela hilabetetxo bat egin nuen, Larrotxeneko jendearekin, Larrotxeneko jendeak dituzidan, eta Oiana Maritorenarekin... Oiana! No me digas! Pasada ere! Ezagutzen dezu ere bai! Oiana Maritorena!
Muxo handi ba! Máximo jaia. Supermaja, bai. Enun ezagutzen nun Donostitikan, baino rodatu genuen korto horretan, asteburu horretan, sakontzeko aukera izan nuen bere sakontzeko, eta super jatorra, bai. Eta berarekin grabatu nuen korto bat, orain dela hilabete bat. Gero nahi batzu, proposamen opari bat egingo dizut, baina gero. Benetan? Que no oiga la. Vale, que no lo oiga la gente. Bion artean, oso ondo bieni. Bueno, begira joan, komestatu ditugu, hainbat gauza, antzekia, telebista, zena, bidaiak, anedota, baina gunola nahiko kusego gara, gure artxiboa agakatu dugu, eta zure irudi batzu bideo batean bildu ditugu. Benetan? Ikusi nahi? Bai? Ikusi da. A ver. Una pelota cae y bota. La pelota bota. Bota y rebota. Bota la pelota. Sube y baja. Salta, trepa, se desliza. Una burbuja no bota, pero flota. Sube, baja, trepa, se desliza, anda loca, se mantiene y... ¡blup! Desaparece. Es una burbuja. Y solo las burbujas pueden volar. A veces lo que sube, baja, trepa, se desliza, se mantiene, anda loca, no es una pelota, tampoco es una burbuja. Es una persona. Tía, las manos quietas, ¿eh? ¿Qué dices? Tienes las manos demasiado largas. Que las mantengas lejos de aquí. ¿Pero tú qué te has pensado? ¿Que yo he venido para tocarte a ti o qué? Que te pires, que me dejes en paz. Toma, no te jodes. Lasai. Prest? Eta ez duzu ezer desatxeginik ikusiko. Lehengo astean trenak harrapatutako bat ekarri ziguten. Eta ez zeukan nondik heldu. Dena txiki eginda etorri zen. Gero eta ustelagoak ekartzen dizkigute. Amonaren arginan honen liburua ekarriko diat. Iaritz, asolaz bazaik, gaur hemen galdituko naklotan. Bueno, Leonardo, hau ikusi zaitugu hainbat irudi logotu ditugunak eta guai galdera bat egingo dizut. Bota. Esango diaz eureni zezaia, baina nahi balogatzea zure ega pertsonalean. Osea, nola balogatuko zenuke orain arte egindako ibilbidea. Profesionala, ez? Ba, igual ETV-ko telesaioekin hasita 12 urte zenituenekoa orain arte. Jo, nik baloratzen dut positiboki, benetan. Osa, positiboki. Eta esango dizut zergatik. Orain arte, ez zaitelako falta ezer. Orduan, orain arte izan dut behar izan duten guztia. Orduan, zentzu horretan, ni eskertua nago, eta jo, askotan esaten duzu, ze gogorra den
1000 kastinetan parte hartu, 1000 Bai. ezezko jaso, eta askotan indezakezu, pixkat, zure burua zigortu eta esan agian ez dezula ontako balio, ze hori ere bai badago, ez? Hori kudeatu behar da. Baina, azkenean, naiz eta beste hainbat gauza egin behar izan, ze egia da ogibide honetan egiten dezu zure ogibideoa, baina baita ere egiten dituzu beste hainbat gauza ogibideaz aparte, hile bukaerara askotan ondo iristeko eta fakturak ondo ordaintzeko, naiz eta guazen esatea esfortzu hori eta sakrifizio hori egon, ni eskertua nago eta esan jo, ez dut inoiz, niri gustatzen zaitena egiten usteari, ez dut inoiz utzi hori egiteari, ez dut inoiz hori utzi egiteari. Orduan, zentzu horretan esaten du, jo, eskertua nago, daudela gero, karo, konparazioetan erortzen baldin bazea eta ikusten baldin baduzu jende asko dagola tope lanean eta esaten zu, jo, niri gustatuko litzaidak ere, bai horrela egotea. Bueno, agian bai, baino nini naiz. Eta onartu behar dut, nire daukadana, eta iristen zaiten lana, eta iristen zaizkiten esperientzia, gauzak, eta orduan, zentzu horretan, ibilbide guzti hori positiboki baloratzen dut. Positiboki, bai. Oso ondo jendana, mila esker etortzeagatik, benetan oso gustua egon nahi. Jo, mila esker zuri, Eugeni, eta benetan ni oso gustora egon naizela. Zenbat, ez dakit zenbat denbora pasa egun, baina... Ordu erdi, halko nintzen pasa hemen, beste ordu bete traka. Baina, moztuko dugu, ez da abusatzeko momentuan ikusten dut. Bilaneko niago, musu ongi guga ikusten, Bale, oso ondo. Musu handi bat guztiei. Agur! Agur!